Bueno, beti bezala tontuan egitet, eta zuzenekoa emititzen nahi nintzen, eta mikroa itzalitan aukan. Beti faio berdina egiten dut. Bueno, esaten nahi nintzena, ongitorri, Gemerauntzako bazkideen zozketara, lehenengo hilekoa da. Bitartez, arken parteatxoa jolastuko dugu, ez dakit ordu eta ingurua izango den. Eta gero amaieran izango da zozketa. Bazkideen artean egingo dan zozketa. Gogoratu bazkietza sistema nola dan, 10 euro ordentzen dituzu urtean, eta Gemerauntzako proiektuari bultzatxo bat ematen diozu, eta ordainetan hilero daukazu aukera, akzeditzeko zehara. Nola da? Zuzenekoa, hiru jolasen zozketara. Eta zozketa horietan, adibidez, lehenengo honetan dauzkatzue, zeuden, zeia itxita da, beraz, oin apuntatzen maziate, urrungo hierako izango da. Daude, The Witcher 3, bestea da Ark, orain uliko geana, eta bestea da Star Wars Battlefront. Niuden zuaik, haupa. Eta, bueno, oantxe partia baten uliko gea, pixkat barkatuko izue, porque... Vale. Segundutxo bat. Vale. Ba, momentuz, ez dakit lau izango gehan. Lau izango gehan, oiru izango gehan, ez nago, seguru. Oantxe izango izuet. Eta, behiratu ernuen, bai. Txata bakizute. Niuden, zeu bakarrik ez, jende gehiago dago. Ze jolasetan, Ark Survival Evolution nibili behar geha. Ikusiko zute beraien jolasan nola da. Da, azken finean, ala gutxi gara bera esateko da, izango litzateke Minecraft bat bezala, baina grafiko asko zobeagoa dauzkana, zentratuta dago dinosaurioak daude, eta zentratuta historiako parte horretan, eta zerbitzaretan batipa jolazten da, ez? Eta oin gu ibiliko geha zerbitzaritik, bitartez. Eta erantzuten diaten... Bueno, sartu ingonez eta listo. Ese gamerentxuke paginan eta Minecrafteko zerbitzariko mapia. Ostra, gente. Bueno, atzaldeon. Atzaldeon. Apariz. Bueno, Mikel, ez dakik konturen zen, zuzeneko atiten nahi gaituk ze bazkidentzat sorteu zio gaur, eta... Bale, ugan bazpare abisatzeko. Bueno, jolase ontsa sartu guneiz... Nila barrun neok, Bai. Nire bai. Orduan barkamen askazi zuen atzoa atakautako jendeak? Ez beste tipo batek etorriek. Lehen txikin negoala, etorriek tipo eta jenta izekin da gure ondo jarriek, eta... Esan dik guk nintzen naizela asiran frantxutez hasiek eta ez nioa anetzeula ezen. Ja? Eta esan eta de inglesa dituko eta gasiek behar frantzesak eta ez da esan diok, bueno, zeatik arazon badaukeun beste tiporekin atzatak ez zuenakin. Zen bere launeala eta akautzi txuzuela behaien dinok eta bere launek eta ez dakiz eta esan zuat behaiek, oza, tiporek atakaz zuela zuei. Bai. Eta horregatik atakautzi zuela eta bakamena eta eskautzi dut, esan dik ez tekela bize pasako, itzengo ikela tiporrekin eta asko senditzekela. Reideatzen diozue behen pasia doa da? Ez, nik ez. Tipo atakazuen momentun. Bai, baina animaliak ez gendizuen akatu. Bai, guk gero. Argentaiz, Argentaiz batekin etorroan atakatzea, 89 nibelekue, eta
Zer egin ditxoan, zea bi aldu atzetik, nolaeko. Txori guztik. Txori guztiek, eta karo, terano honakin ezin zian ezerren. Esatez. Ole, Iban, bizirik nau. Serio, ekarri agente ese. Nola geren, gerenen ketzala harrapatzen, nahi intereta juntza eta atera nintzen jokutio, eta gero ezin nun sartu, eta sartu naiz, eta neon egan, eta nola bekuen parakaia esa, pues eritzen nintzen bitaten gane parakaia esa, eta txori ondo neuken. Aha. Bai, ni tameatzen nahi niten behi jokutik atazio eta nahi botain hau. Goiti bera eta odun gauza ipegetu naiz. Amentik galdetzeate zein dan helburua jolas honena, bueno, jolas honen helburua da azken finean hobetzen junez, nivelez alditzen jun bertzea, beti ere arma hobeagoa euskatzu, etxe handiagoen berdezu, eta azken finean zerbitzari baten izetean, hori, atakatu egiten dizue, defenditu inbertzea, dinosaurio handiagoak lortu, indartsua, azken finean. Eta nivelez igotzen zuen bitartean, baita ere gauza gehiago ikasituzu, hasieran ezin duzu gauza guztik kraftea hau. Hori da, orain ikuste zute hemen, nola krafteatzeko hau edauzkat, nik ikasita, baina adibidez, Jon eta Iban, maila handiagokoak dira, eta haiek zain lezkete, gauza gehiago ikasi lezkebe. Bera, adibidez, ontsen maila zigo naiz, igokoet estamina, estadistika, eta desblokeatu zaizkit zenbait gauza berri ikasteko. Bartaz, lehenengo ikasi berdezu, eskema izango litzakeana bezala, eta gero eskema eta gero krafteatu inbaituzu. Zehose harrapatzea jutegea, hartza eo? Bestela txalikoteriuma agapek hau. Zein hori? Berrioitakoa urrutitik atakatuna, lokatzat hautatuna. Ah, bai, hemen etxe alban zauden, atzo jardun ginen. Horregatik, zela bat indel lehen. Eta gezi narkotiko egun da mohor dazket nik inda. Eta zer egiten duzeak lokatzak? Ze atzo ni lo jarri ninduen. Gauza bat hori? Nei ez dinozko. Gauza bat, hemen gigantu zeru bat aurkituet salvajea, nivel behatzi. Ez. Ez gara prepauta. Ondo zan, Hoi... Nik berez gezi o datu lasaikak egin dezket, baina... Batako gauza pila bat, joan dio. Material asko da. Bai. Gauza eta asko behar dugu. Jo, haragik ez dago, hile? Ez, ontsiniko alila. Otxon buelta dingot. Bai. Da jateko janaria egiteko. Zera. Ariz, geoinak momentu baten albalin baek, zea, udea amateko. Baina ze material? Udea amateko, osan iraukekenak kristalezkoa. Ah, ez, kristalezkoa nik zain dion, Atzo akatu zen pertsona haietako batei lapurtu. Bale, eske nik lehen hiri mangatu jat. Ah, bale. Eta baita kamuflajeko bat zea lapurtu ginen. Bai, nik lehen ibile jantzita. Ondo inda. Bo, lapurtu, azken finean, txoriak akaintze ben, eta ekarrintzen gero txoriek. Horien diri atakatu ziena, ez? Bai, baina gero beste tribu batekin etorrituan zea. Laguntzikin, baina, bueno, ahi ere palizat emain txoan. Bo, otzoat akaintziguan, baina gero txori llegatzetik junituan, eta karo. Ze nibeletako zen otxoa? Ba, 70 larogei olako zuzi izango zen. Hemen aragi pia zuken nik otxontan, Bai, jarri dut kozinatzen. Gigantu zelukza da, hartzak edarren leko baina pixka gehiago lehenago iritsi baina lehen pixka gehiago. Zeta guaneko zona gure etxe bihotzen egaitu. Ba, horti oso hartu dago, kontuz. Bai, gaina agizko egin uzten nintzen. Zean, pantano alboko, zean, lautadan kriston etxe handia dago. Bai, tio, kriston gauza pila, Etxe pila zereko, tio. Erakutziko jo eta zuzeneko ikusten nahi dinai. Era, txorian, adez arranoa dago. Ez, alko peterodon baju eta azkargo jutek.
abiaura oso txetauta zuke. Bendea pixketera guzteko etxe ingurua. Bale. Ze, Teranona, non dago azkarra, Hogeita emeretzi o berita zezeo da. eta hemen dago, etxe alboan? Etxe alboan dago, Teranon hori, ez ez topatzen. Txikitera nona ementzio da. Hogeita etxen notizu. Larotama usteko bai. Beste etxen dau fijo, bai, beste etxen dau. Eta non dago etxe beste etxea? Eta guan. Beste basean daukun lekua. Bale. Guan txekatizut. Ez, lasai. Beste basea jongo nez ikustea. Neugu ez daukat ikusita. Ez da hu itxita, Da jendeak epixkat ikusteatik, zea. Hemen zeu beste dino berri, Txalikoterium beste hori. Hemen txen nien neoken lekun. Hori zei itezula zantzizun? Espora bezala otazizkik, aroma bat eta horrekin mingut ikendiko agresio bihurtu o ez agresio bihurtze ondoko dinok. Justu hemen jo, lehen biak atuizkiat. Ontamioa zea daukate ez? Arrai prima, arrai ona, eta zea. Txalikoteriumek? Beste zea horrek. Bakau, Patxirinosaurus esatenean, ondokoa. Konfunditu Patxirino esan nahi nian. Bestea ikesaten dekena de Txalikoterium dek beste urrutetik atakatzekena. Bueno, kalea jetxin berdez, normalean ondo hiltzen da, baina zuzeneko aiteko hemen karno bat dago. Bai. A ber, ze nivel da? 108, Todo tameo bide bost bakarri dela, Ba ez da txarra 108, Ja, baina... Eta dago etxe alboan. Justu ibaia azita. Bai, Patxirino ondon. Txikititan non dago? Bale, hemen da gure petera ona. Nola, problema da, nola de Montrezain, karno hori arropau. Trampaien bai hau. Etxoenia, aber zenbat gezi berditu. A ber. Ze mobilean aplikazioa da... Ze? Ez uste non giganota zala. Baina bakarizien bost bat beronto. Bale, hemen zazpi zeakin. Burun, Ez, berdintzaio. etzango totun nik. Hemen zazpi zeakin, Bai ez da. Bai ez dakin. Nik 12 dauzkat, bai ez dakin. Nik 65 bat. Mantxe nijek etxea, txori nahi neguentatzen. Bale. Bugeala izkau, etxe alban badagoa beste base bat handia egurrezkoa. Bai. Han bugeala izkau. Egezauek besta baten dinon konte jarrita. Offline zeuken baten dinon konte jartzen baek, ezin ziok minikin da du edo mapillaz. Ja, baina hemen inguruen horrelako bat. Frantxesen aldian, urruti. Bai, ondordokate, kontra ida. Bestela hemen ondoko etxea. Bale, batzuk arnoa. Ze hori, 100 pikoa, 140 ingurura, igual gehiago, igokoa. Tameauta. Zein? Karno hori. Segun, primerako alagi ematen bai hau? Hombre, primerako egin ingo ote deu. Behin azita. Ekarrizu txoria? Bai. Bai, entxo. Silexa hartu da pixkat, bale? Iteko bala gehiago. Bale, ondo.
Gionik dago lasaigarri bihurtuko jut. Hemen frentean ikusten da mendea, zuzeneko antzabeten antza, atzea da. Hor metala normalen hortik kartze dugu. Ze harri batzu daude berezia ianak, metal gehiago mate horten. Zetorri zea, otzuakin ez, Iban? Bai, baina eskinaten utzi jat. Berez tankeatzeko ibilanean. Nazu etxe honen gore jo? Bai, Jonazu. Vale. Hementxe hau karnoa, justu azpian. Bai, ikustez. Ta... A ber... Zehatzetik? Ero egin neok bera, enak utzi gainen. Nazu hartzea? Hombre, karno baino azken gau ganeok. Arnik utziko zaitu, to, oin. Lo, epa... Otzoakin bai, baina txoritik ezin da disparau. Ja, txoritik ez. Gure dinota hijo, txiki. Zein, Mierda, eroi naiz. zeizete, Arrano akordiko hor. tomeatzen. Ez lasai. Ni barruan toreako pixkat, albat. Zer dau, iesi ja, o... Bai, uste baitz. Ez, hartu da jenta ditu. Hemen daukeketa. Jode, dana inaiz faiatzen, Bale, hoinak gana dardo tranquilizantea botatzen, dardoak. Gezi tranquilizanteak, zeiteko, lo jartzeko. Horten nahiko jugela, ja. Bai, ies. Mierda. Mierda. Bugeuta hartzen da. Mate jarri zala dinok pasibo. Bale. Bai. Eroi da. Bueno, oin inkosiente utzi dugu. Ta egin behar deuna da, aragia sartuta, domestikau. Denbora... Frigo bateako ematean digu. 18 aragi hon behar dugu, eta 40 minutu tardako ditu. Ba, hemen di 40 minutu emango izkio. Hori. Momentu frigo ez dago eta. Torporra etzako jetxiko ez? Behi dago hortxe jatizu. 2005 dauzka. Bai egia. Aplikazioan ipintzen dugu zenbat denbora. Aragi ya bastante inda hau, Aragi behar dezuen entzat. Ez, diba daukat. Hani pixkat hartuko tontxe. Daukek etxeko 22 eta etxetik kanpoko 24. Ba, 8 minutu da 40 segundutan gestea. Narkotiko ematen enbako bat. Bai. Nik zerleia naiz fabrikatzaile bat diken. Ba, igual etxea hobeto pixa mejoratzea, egurrezkoa daukau eta... Beste etxean goia gona, haudek temporada. Bale. Baina fabrikatzailean jarri bezute? Han jarriko go. Bai, anan. Bale. Txiki, hemen seipa eta ere, Bai, nik sartu ditut ontxe. Seif, fosforo inaldeke berrita mar. Bai, Berrita markatuko ez dut. A ber, hartu. jendea berriz galdetzen duta, jokoaren helburua zein dan, azken finean zerbitzari baten zaude, mapa baten, beira, a ber. Mapa hau da, Fabrikatzaile egin da. Survival bat, azken. eta hori da, survival bada. Azken finean da Minecraft bat bezala, handiagoak, grafiko behagoak, eta dinosaurio bat daudela, eta hori domestikatu lehizketzu, eta zea. Eta pixke zaioa Minecraft baina, obviamente. Eta hori, zerbitzaretan ibiltzezea batipat, eta oso ondo dago. Txiki, jarri fabrikatzailea beste etxen. Beste etxe zer da, arriskoa?
Hasi bai. Ibe dago, baina bai. Vale. Material batzuk eraman ditut, bale? Bai, eman metala bastante, zementua eman. Ze hartu horrezu, Jon? Txori azkarra, juteko? Ez, pixu gehiagin emango eta hartuko ez. Vale. Jenta bizan. Txori azkarra hartzen momentu baten zeiteko. Olio igual dago. Ba, ez dakit hori... Bale, narkotika batzuk utzitu utzean barruan. Zeinen kagakoa. Ba, ni torko naiz. Vale, Mikel, uste duzu Argenta bizoi juteko bezetxean? Pixu gehiagiako eta honek uste. Bai, honek ondo. Non dago beste txia, ba? Oster, eta Giganotosaurus hau? Eramango ditut? lehen auki genuen ba. Itxen, askatu. Artuko detera non bat. Ah, bale. Akoratzen zaten lehen auki genuen ba, etxe bat. Bale, bai, mendi gainean. Hotxe. Akai guen kontan txiki goala. Bidean jendean etxe hau, Desente? Bai. Baina dana deskontatako ia. Ja. Zera zute, goian etxea? Ez, lehenengo- benean dakio goran inbateu. Ah, bai. Lehenengo inbadeu beran arrizkoa eta metala jasot ja dokunen desenten goran ninja direktu metalezkoa. Ah, bale. Ah, jarre zute landarentzate, perfecto. Bai. Oin Ondo. nire emango ditut landare batzuk. Bale. Txiki, bost gasolina dizut. Ba, hau da, etxea hemen nahi dugu itea. Gero hemen gora igotzezu, tartara, hemen etxean, ametarraia horak automatikoa jartzen dituzu, eta norbait etorri berbau, derri horrez airetik etorri berdu. Eta zeitezu. Ja. Ba, akatu itezu. Eta hemen behan kastoreak eta daude, ona dianak, zementua eta lortzeko. Hemen daude baso hontan, zeak, hartzak. Giganotosaurus bat, oso gertu. Bai, izan dolen. Txiki, zein nahi genula esan deule? Frigorifikoa. Ostia, bai, otako bastante behar dugu. Bai, asko, material asko behar ditu, Bale, nahi amandek izukeo petera omatekin eo dozan lekoa. Kutxo batin da jagin nahian. Bale. Oea jarreta aukezute hor? Ez. Zota handitut lanin. Argenta izen jungo naiz, opatea datoiko nebia. Ontxe noa. Ui. Baina, enez voltauko, así que etorri ya. Nik enteritaz 8 kilo azkeda, así que... Giganotosaurusan alboan nekatuta zentze txoria. Ez dita gau de puto milagro esaten dana. Bueno, agur. Venga. Bai. Serio, bateatek petera hon batek agik emesez. Bai, ontxe noa. Agenta izen motelegia, desespera bitu naiz. Bizitza pixet ematen nahi naiz, jude. Ez, petera hona etxen dau. O ez da gurea. Niak itela ez? Bai, gurea da. Adaukat. Boz bauzkau iru, Mikelek bat... Ze hostia dau. Megalo doia etxe ondon. Ah, bai, urazpikoa bai. Besta salvajea, Udazpin plesiosaruz bat zehola. Ah, hori. Megalo doi salvaje hau. Megalodoia zertzan, tiburoia ez? Bai. Ah, bale. Gurea salvaje hau, ez dela batea, ataida moiten. Kameatzen dugu? Salvaje da. Ba, tamea egingo du, nahi batzu. Primerako eragin haure, bestela denbo askoa. Bai. Tiburoia horrena txarrena da zea. Lo jartzea, ez behazu bugeatzen. Zegero Bugeatokaz. Ah, bale. Etxarrena itxasoa abiatzen danean, buelta eman da. Ez que plesio gehi da atakatzen. Ez da ze niveldan ez ez, Bale, ze aldeta zaude, etxetik? Justu etxen, ne burua ikusten nahi, ni udetan. Ah, bai, preziosa bize. Bale, nik ez dagoak gezi tranquilizantik. Lasai, nik ja asko zatu zizkat. Bale, aldein nahi dek. Ka, hori da txarrena. Ez giratzen lasai. Ja zatu zizkat batzuk. Hau ja zurua zikok. O bestela nini jotzulua. Bale, nini jotzulua.
Nahizu barkoak ingartuatzea? Ez. Aguante que buen dio. Eunda masei. Ba, broma utxi. Gero, dinosauriak horia, nivel desberdinetako daude. Horia, galdetzen da... Bai, bingen egimintzei da ze librada, bai, handia indet. Bai, nivelan arabera estadistika bera erakutsiko izuet. Dinosaurio batena. Ez gure Rexana. Gure Rexa da... 36 nivela uste. Bale, 36 nivela da. Hortaz, estatistika dauzkat. Osasuna, 3244. Indarra, hau. Hortaz, zenbat eta altuago aurkitu zer dinosaurioa, estatistikak handia dauzka. Eta ero baitare da, harrapatzezun niveletik, zenbat da maksimoa handitzea. Iruita bost. Guain iruita zotzia jo da. Ba, orduan, klaro, zenbat eta nivela handiagokoa harrapatu, ba, gehiago daukazu ez? Margen gehiago daukazu. Ostra, Iban zuri sartu izute, kontu ze, narkotikan, nahi gabe. Lasai, hilo dauke zea. Torporra. Torporra zaino fortaleza bai. Ah, hori, fortaleza. Torporra zin da hilo. Nik ez ipegitzen ez, Nik ez dauka bat behar, Erroi basatu izkiot. Ontxe behituko izut. Zenba behar ditun. Megaloceurus, ez? Ta nivela... Megalodon. Horia. Ta nivela zenbat esan duzu? Eunda emezotziola. Ez da hit, oinkos gehioan o tonto da. Bale, berrota bat behar ditu. Bale, ba, uste tinko zen bako lukela. Eske bide, nola daun. Ba, bagizu. Bai, urbiltzen ez baino. Ez da bizi brematako, ez bizik dago. Ez kornortia gabe dago, Ah, bai? Bai, azike. Perfecto. Esan goizu zenbat aragion behar ditun, eta zenbat denbora. Emeretzi eta 52 minutu. Zain ez du frigorifikoa nola lortu bat duen. Bueno, ondo egon da. Kostau zait, gezi lasaikari guztik gaztau ditut baina. Ze material berda, frigorifiko iteko? Elektroniko gehien bat. Wow. Horregatik, Bale, odun petera bat badago hemen, ala? Bai, hemen, karriet, azkarra. Batek bauke kutsa inda. Ikesita, kutsa egiteko? Kutsa normala berdiaz. Bai, itxoina. Petera honen sartu zaretzen nuntzokena baina. Ez dakit, amendik utziet. Bai, ezaztu kaka katzea, kaka handik eta bronto, zelaikabeko bronto barrua. Juten gaineako, besten bila. Dun biten. Vale. Pare bat kasa ite eskitzut. Vale, mi esker. Etena dain, gero eman inbako nazu, Bat eta nahi izotzetako zona eman da utzi. Ni jungo naiz. Kutsa batekin. Kutsa egike bali gete. Eta zen berdezuan? Perlak hartu nik. Galdatzei gute gu bakar gauen zerbitzearen, o ez, beira. Ez, jende gehiago. Ez zaizu esalduko, baina gaude... Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, danea 8 zerbitzarian. Guantxe konetata. Bai. Gu lauro kontutan hartuta, 8, beste 8. Ego, beste lau. Ah, megalo zero sauko, ez du. Zein behar du? Kastorea eta... hostia, aztu intzaiak edaritz. Bai, Trampa argun kastorea genukean. Eta mehatzeko. baina oinez dago, ez? Txiki, desatu inda. Bai. Nire amabikoa genuken. Kao, ezke, ontxe behituet eta etzion ezerre. Bugen batekin no atera ingozan. Boete, putadea.
propio genuken da prepata. Ze berez behatzen ordu erdi eta mehatzeko eta ez da 5 minuturo gainen hotel daudun Aha. ez geren lehen gu hortako gai eta Agenta bizak nekarri diteke? bai. Zaiatzen nahi. Bai, nivel batxuko aldezun bajuna. Bai, ze total egurra biltzeko. Kastorea da ikusten nahi zaten antzat. Dinosauria zertako? Dinosauria baliote atakatzeko bestei, zeure bazea defenditzeko, eta baitare zeiteko. Materialak eta biltzeko. Aldiz, dinosauria bat dago hor daukaguna etxean, dana zeiteko. Harria biltzeko, beste bat lastoa biltzeko, kastorea egurra biltzeko, Duda, non dola estorna? eta okerrok, karnoan nun da? Hemen? Bukaeran raptorrak inda. Ba, ez dut Hemen da, ikusten. megalozeosa. Karnoa ez dut ikusten, Hemen txaula? Amen, joa. Hori bizta biztante onda. Bai, alban, Bateatek egu pixka lautu aldeiken, ez da, mesez? Nik zerbe baukat gaine. Ba, ez daukat, ontsateako izut. Eske, laston makinak inatzea zai izatea. Begiratu, zerretiko lehenko da itxasuntzeko armairua. Bale, atu guen iglasai. Ni bite hartu da nahi. Ai, bai, egun da piko, ja. Bale, botella zurbil, eziko nahi ez da moitu. O utzi besten barron, utzi lastonan barron, megalo zero zen. Nun zaude... Enpuzia pizza nahi ate. Bai, jo, atzean zara justu. Mi eske, Zorratik. Nik bite bauket pixat hemen. bueno, nahi behaz usatu. Zen dabil, otzo bakarra dago? Ez txikik lehen batean manindo, baina etorria. Nahi aldezu ikia lagabistak. Zer hori? Katalejoak? Nahi. Ni bauka bat. Beste ez esatezu, Nik bite bauket. Egin bat niretza bai, esedez. Bale. No, ez du, ya pixo aguantatzen. Ez da, no, nire boston kilo azket. Nik sartu dizkitut egurre. Zer, emeste txatu naz? Bai. Zer zu desgraziatu, Osa ez du sartzeko, badena sartu ditut. I baino, boste brena sartu. Bueno, txiki, ja, hain listo zen sartu nazu egurpi, zea. Momentu bat. Sartu nazu larrue, eta asuntzea. Vale. Zuntzanare lapurtu nionik zea, tipo hai. Egitaia, ontsa bilduko pixkat. Nuntzare ban? Da lehenko leku garen dinosario guen dio pixo gehi hauke. Que por cierto, hartza zan, zuntza biltzeko oso ona. Bai. Bai. Bestela bat zegoen beste dino mierda giganto biteko zuen jotzen nahiko atzen. Ja, gaina beha bakarrik egin bertzun. Bai. Baina ondo zegoen, denbora sorga balimak izut behak ondo atzen. Ba, baina beste, hartza gartzen salvajadakin. Bai, baina gauen zea gartzizu bestek. Ja, Hauts. Bueno, ja usten nahiko betela. Txure, bai. Alet, nahizu franko tiradorea edo ez, armak ez ditut. erakusteko. Bueno, erakusteko igual bai. Daude armak, zuzko armak gero badaude, nibelean aurre jarraituta. Beira, zeuk zein. Zeuk atera. Bueno. Estorri. Hartu zeuk. Eta zeuk erakutzi, kanpote irautzi gaitu. Galdetzen du, offline bazaude zure bazea dinosauria babesten dute? Beira, hor riflea da adibidez, mirakin. Bai, dinosaurio bat egiten zaitu, Babeste zaituzte, bai. Eta gaina zerbitzari hontan dago jarrita, guk geure zerbitzaren jarritzea nahiko genukena, offline zaudela, dinosaurioei eta etxea eta ezin diozutela erasoin. Zer ez dela putada da, pertsona bat gauko lauretan sartzea zerbitzairea eta karo.
ezin du, besteak lo egongo ja, hortaz ezin defenditu. Eskatzen zuten eta atakatu norbait, ez. Gerrak ez ditugu hasiko gaur. Oia pila atin ditut, Zein duzu, goia honak? Normalak. Bueno, bai, baina zena etzea. Desechableak ez. A ver. Holako. Hoi da, bale. Bi, osea, etxen jartzeko eta beste metala ez tekoneko. Ha. O metala ez, perlanen. Eta etxeatzean, baina ez, askotan gero lia egitezea. Nijun ezate etxeatzean daoan toki bat jartzeko. Mikel, agenta ez nivel daroita bostekon bagon dauzkek zea, irera gabizta. Mapa infinitua aldan galdetzutez, hau ez da mapa infinitua, mapa finkoa da. Gero dauden mapa ezberdinak, eta hain nahi dute jarri amendi pixatea, mapak infinituak ez dira izango, baina prozeduralki sortzen diela. Hau da Minecraften da bezala, beti partida bakoitzean, zea izango da. Mapa ezberdina. Azken baita zerbitzaetan, azken finean, esan. Ematean mapa ikusten da nolako. Bai, erakutsi dut. Vale. Azken finean, zu bakizu, ibiltzean, han frentean dago mendi hartan metala da gola, eta hortaz aziratik zerbitzaren hartzen mazute toki hon bat, abantaiari egozu. Esan, Iban? Karno eta zakorda laiz. Bai, behitu jot. Vale. Tiburoi ez? Ez tiburoi ikusia eta horrekatio. Tiburoi hauen diot ez. Karnoa hondi faltazako, 8 minutu letuet, baina gehiago izan behar du. Hauen diot, ze hostia basatzen dino azte pina hori. Esto, cabrón. Ere bango izut ja... Etxoen. Oiak egiten nahi nahiz. Ustu zaizu, Zanik pixu gutxi ematen do txori horrek. Hain gaue... Baina agenta gizen, jungo ala gauzak ustea. Ez du, txorin. Gauzak ustea agenta gizen, geho bezaldea txorin. I txorin juntzek hau agenta gizen seitzeko eman da, ala? Bai, baina poliki jun, bestela askotan gelditu egiten dute. Bueno, gaina kontu neukita gigano eta hor daula. Ja. Zeitzaret, trasladatzen gauzak ala? Fabrikatzaia jarri arte gaudun frigorifiko jarri nahi jau, zea gira jan nahi jego. Eta nik aurro dira bestaldera eramaten dari naiz. Zaizara egin? Jak nikua gazetan, rameatzeko. Bale, eharki. Kastorekin. Hogei, asko da baina. Iban, hartu txori eta hartu argi gorrie. Zea argi gorri. Irlan dauna. Azkar. Kagin ez txori, azkar. Eta zen ez oiak eta zinez motxu. Jo. Zinez motxu, moten dijo. Bale, problema dau kastoreakin, hor barruan laga, baina fletxaik ez daukau. Niko berroita marra ditut, Bale. Zuri beti azten zenizu, txikik beti estak bate amate, minimo. Eta estak de seguridad, beti akizu txikik biatola. Estak de seguridad. Kenduta beak ez daukela eta bertatu jatzeela. Zu ikustezu, txikik metala ozeo ze sobrian doble ezin da ikusi. Ze ikusten bau behan zaratzeo. Bera ez guantxe. Bale, berrota mar minutu tardatzitu zeak, karnoak, gesten totalmente. 8 minutu esan dituk eta. Bai, geskik letuet, beste hau letuet. Ez que nik epetatzen 8 minutu oso gutxi ala. Txiki, bazuka zeuk hau. Ole, krafteatzeko edo bazuka. Ez, bazuka. Earki. Ela gehi pixatzen. Ez moitxu. Bantxe noa ni, txorikin. Itxasontziek agri. Bale, bano. Ni jo. Bueno. Tero noski, gauta egun zikloa dao.
Ikusten zuten, Bizitautik gaioa berdea da, berdetako atxiki. Arkiba. Eta gero baitako zelau detonagaiun planoa, eta baita brujulana, hiperrota. Ba, hau- Hori. Eta boss finalik balda hon, bai, kobazulota jun eta hartu behar dituzu artifakto batzuk, hola, pieza batzuk bezala. Eta pieza haiek hartuta, gero ze lezketzu. Txiki ez da galdea, Inbokatu lezketzu alako monstro batzuk. Iaritz, zuen ondontzelek argi berdea eta morea, o ez? Ez, ho? Ez, nik ez dut ikusten. Hori bada, Island. Ontsatea da. Bai. Bai, txiki zijonatzea. Baita ere esan argina, osea, hor premio que tendiela eta hola. Ah, bueno, bai, argiak egoten dira, kolorez berdinetako daude eta da nivelan arabera. Irekitzeko. Hortaz, argira juten zea, eta hor, ikusten zute bola bat jesten nahi dela. Ba hori jesten danean, hartu lezketzu, irekit lezketzu, eta goten dira, ba, hainbat, o planoak, o bestela, objetuak. Eta, karo, zenbat eta maila handiagokoak, ba, objetuta hobeagoak lortzez zaizkitzu. Baina maila gehiago batzuk irikitzen. Karo, gorria da azkena, berdezuna 60, ez? Bai, kenduta udazpin daela baita gorrik 80ko. Abai, Taleku fijotan da, jo, ba? Ba, ez, horia da 50 olako zerbait, o 55. Hortaz, ni adietzen naiz nibela, 26 naiz ni. Baina, koño, nahi gabe kastorean alba ere naiz. Ah, kondertei gabe dago. Ja utzi elotan, Kontuz ez, ja, honei izuarri azkar jeste zakota. Ze nibeletako da? Hogei. Ostia, oto diaino gehiago da, Asko ez. Lasai, behidako izu momentu baten. Ontxe behituko, kasteroideza, hogei nivela, 86 minutu. Jun, mejo berria sartzen ja, jun ego naiz. Zenbat minuturo torporra beraino? 5 minutu eta 19 segundu. Ketzala behiz ez tezu ikusi ala? Ez. Galdera gehiago adima euskatzute txatetik lasai. Balein gotena da zeak jarri egiten. Narkotika gehiago. Ondo. Gez egiteak problema, gez egin behar ezazkau. Nik ankilotxoa tameatuko nuke. Inoz ez gaizkitatzen. Eta basian ez mugitzen dugu tokiz. Eta Ba. bukatakon eta giganoto amenaza bizatik galdutakon. Pufa, giganoto zana... Eta me autakon. Exacto. Ez da txarra, Idea txarra, eukitzea. Bai. Baina giganota tameatzeko guen dio gauza falta izkizu. Hombre, mesetatik disparala izkeu. Itxen balin bai Mesetara imposiblea du behar gillotzea. Irekia. Baina nik ingo nuke gelditu, bestela... Zerra hau? Seituen jaitsiko zaio, bai, entzegau. Bai. Giganotosaurusa da, lehen hoia akatu nahan dinosauria handiura. Eta da, salvaje moduan da... Oso arriskutsua. Bai, oso arriskutsua da. Eta pila bak entzeu. Baina gero, harrapatzen maezu, jetxe egiten zaizkio estadistika, baina alare oso ona izaten zehitzeu. Ez lehen bezain beste, baina bai. Bai, baina defenditzeko basea oso ona. Bai, atakatzeko ere bai. Baita. Agi etxekitzeo. Bai, dinosaurian izen guztia ikasteko, bai. Denboa. Denboakin seitun ikasten dira. Bai, zeituan ikasten dira. Gaina Wikipedia oso ondo dauka, zeak, arkek.
Eta bueno, hau dira berriak. Adiz, beltza dira narkotikak egiteko ibiltzen dianak. Eta gero daude beste batzuk. Mejo berriak dira belar jaleak zeiteko, domestikatzeko honenak. Eta gero daude txuriak, egiten dutena da estamina igo egiten dizuten momentu puntual batean, janezkeo, baina izugarrizko egarria emate izu. Eta deinon kasun gozea. Hori da. Jendia. Bueno, eta esnatzea. Narkotiko zenbat prest? Ontxe noa eitea. Nik ezin narkotiko egiten, ez da? Alare errek zaitak endo izkiot aragi ustelak. Iban, baukuzu argie? Bai. Pixkat hor. Jo, argiana da etxean generatzorea jarritzen dezun arte... Pixkan askantea. Torri pixkat, Iban. Vale, ya está. Txiki, satu izkiazu beste, zea... Jakarno konorteik gabe nerdin dau, Satu izkiazu... Suari, Zenbat? daukezun guztie. Bale, jarritut krafteatzen zeak, larota bat narkotika. Txiki, suari, ari eta eburri ez dizitu eskau. Opari bat da. Ja. Zuri muerta egizulako, ala? Bai. Bale, aritz, eundala erogei bat gezi hozko ginda. Bale. Oan gezin narkotiko bihurtuko jut. Bale, nik 54 aragi ustel daukatz. Baduzketzute eziak, narko berriak. Prontoa batzuk badare gaina, prontoa moitut da momentu baten jazta. Bai, moituet eta hartuet. Berri zengoet. Nik bere berritxo kastori jantzat. Eiten nahi dituke pila narkotikak? Bale, kastori jantzat uste daude, narkotikak edo nartua. Narkotikok berez narkoberri baino hobe die, nivel asko mantenten nahi bazu. Baina nivel asko platen baizu, ba, narkoberri satu. Hori da. Kasuetan non asopla egun ba, nahi zuna satu. Oso lehentua da, etorkor bat jua. Ez zela nola bortzu zitila, berroi minutu, bide bosteko tamean. Txiki, metala eta eman adituzu beste etxea. Pixkat bai. Bale, eaman dizkizu jarrituten oia batzuk eta... Zeize gehi esan. Galdera, Argentak izaten barruan. galdera, zuet txatean ertetzen zaizue testu blokea izeneko hola? Bai, Bai. bai. Ah, bale, bale. Txiki, jarri hemen dio 6 oia eta eman baita kristalare. Agenta izontan daenak. Vale. Eta baita eaman perlak, zementue eta 5 gasolina behako zu. Zertako? Vale, zei. Gasolina pizteko fabrikatzeia. Hori Baukeu. nahi balin bago. Baukeu. Guen jugu naiz perlan bila, zuk emango nazu. Eta zen berzuan, kutsalaga? Kutsa bat jarri, eta ni gehitu jasotzen. Osea, kutsa eta oia batzuk, eta hori aguantau aldeten guztie, hilbe. Osea, eta hilten okenen behize ondo natea eta segi. Ah, bale. Nola uste gile genea lehen, zera, aurrineko torre eta lotzeko nola ingeniala. Aha. Hombre, gero etxea beste tokian jarrita jongo gea toki honea. Txoriak. Txiki, guen dio, enun, espero. Etxeko ateirik eta gehitu, Bai, lase. Bano, lase. Armadura kendu. Iban, armadura kendu. Baina, hotetan aguanta, nahiko tala? Vale, pues... Armadura Janari kendu, behar du. aguanta behar. Janari behar du, Esartuko jot. Oke baina.
Ze animali dauden? Ezken beste daude... Honena wikia behitzea daugezu. Txiki, zer zu, aragi normala? Azita dinosaurio txikienetik, Aritz, aragi ustel pixkat bada, osea, frigorifikon ez esmaizin. bale. 10 gaula dago aragi ustela. Eta indako gezi guztiko egin ez uzten, Bale, perfecto. Bale, 107 narkotika egitenko jarreta daude. Berri gehiago bat duzulta. Vale, 176 gezi azuzua. Bari, animali txikitatik hasita, adibidez, raptorra nahiko hasieran harrapatzen dana, da, amen. Dodoa zuezu, eta dilofoa. Dodoa da azken finean horia. Txori bat. Txiki azpin nagoa zen. Oiaskoa moukoa. Hau da, diloa, raptorra pixkata handiagoa, Eiz agotaten. Gauzak garantzitsu eta gero pixkanaka handitzen. Garantzik da polbora. Polbora egiteko. Beti izanatu dut ez zehose garantzitsu da zuen bota. Ostia, kastorea, aiz, zea, Mikel vigilatzen? Bai, nina du. Iban, Hala. baukezu kutxa? Bi neuzkean berez. Zu Uste boten baina. nezula. Ez Baina neuzke baina, boten dizu. Nik ez ditut botazetik ez eren. Nik osa ez ditut. Ba, barron ez ere. Bestela megalozeo zen. Karnoa Ah, kontrola aldezu da. Karnoa eta, bai, hain ez kontrolatzen. Bai ez zion besten, beste argenta bizan. Ez megalozeo osa, seguro nau. Gauzatu guzitu baron. Megalozeo osa. Bai, kutxak hemen da, Kontzen. Eta gero adibiz otsoa dago, nahiko ona dela. Eta gero nahi deuna harrapatu, oaindik ez daukaguna, hartza. Hartza da oso ona. Ia Rex bat baino hobeto, nik ezagun nuke. Ia o ez, hobeto. Bai, hobea. Bizi ezko asko zobea. Bai. Ze izugarri asko kentzeu, oso azkarra da. Rexa daukan desbentaja hori haundiegia izetean da horia, mobilidadea ze hori ez dauka. Ba, txiki guazen ja, hostia. Denbaz galdu biden. Bi eraso hauzka hartzak, bat korrika zuzela hilaizketzu eta bestea da geldi zaudela potenteagoa. Txiki, Ze, guazen direkto? direkto goaz? Bai, lako tio. No nahi zuhun ba. Etxea? Beste etxea goaz? Ta gero tio, izozeta, betera hon baten. Ba, izozeta honea ez beste punta. Bai, horren ikon, lehen guztun hori zela. Teranon azkarra eman atzetik igual. Komeniko zen, baina ia behan du. Ze hor da titanoa. Non? Titanosaurus'a horre lurretan. Nik alok ikuste ditut, baina Titano esan zu o gigano? Giganotosaurusak arrizko mureia apurtzen du. Uste ez. Berez agie txikitu jo, así que muraiare suposatzen. Ostia, que putada. Tean paine dezun agizkoa. Ez, baino bazparez, batan erten bada, peligroa da, o bazea eukita. Bai, base agizkoa da. Base txikitu ingo liuke. Erakutziko je jendea izia. Momentu batean, Pteranodona hartuta metala tabiltzeko tokia, mendia. Denbo asorean alin behar gezu volkanarea gutxi. Vale. Ezin dugu egin etxea, baina berez alda besten. Beira hemen, ikusiko dituzute. Harri hauek ikusten, hola, kolore doratua daukatela, ba hauek dira metala mateutenak. Ba, etorre ertzea pikoakin, eta pikoakin hartu. Hemen ikusten dituzue salvajeak, hor raptorrak, hor ankiloak, borroka nahi dira, zerren, eskorpioian kontra. Komenta osakaritz metalezko pikoak importanteko jukela, osea asko zobeakela horiek ibiltzea. Bai, obviamente, hori Minecraften da bezala ez, pikoa, materialaz mejoratuta, asko zobeto. Hemen Rex bat dao, mendian.
12 nibelekoa. Dios, Quetzal! Dios, Quetzal! Ze ketzala dabil? Ez, baina agapatu gara. Ah. Eske lehen agapatzen egon gaino, txikiri joku diateintza jo eta odun porkulo ditzegun daño, estela? Pentsau, ja, bukarako 3 segido asmau dizkiot. Dodoa, galdetze dute, Dodoa dinosaurioetako perro patada da? Bai, antzeko zuze. Dodoa arrautzak egiteko. Oi, pentsa Baina goia... oso garrantzitsua da. PvP'n oso garrantzitsua da. PvP? Bai, zerbitzari ofizialen PvP. Ah, ofizialetan bai, pentsuak egiteko bai. PvP o PvE, horregatik ez dira PvP. Txiki, granadana eta bestea zeu. Kutsa nik parea da emango izkiat, baina armak hemen utziko izkiat. Eta hoge kortibatu eta txiki baldauk ez duzea, nola da. Oinarrin balda, astozkoa edo behinik. Oin gongo jatot. Erakutziko dizuet. Guk orain, etxe haukau, hor, playa ondartza hortan, gutxora era, horrek uste zutena. Euskaldean. Ta junbergea, horra. Hor argi urdin hori eta daun pare hortxean berdeu etxea. Han, ikusten? Toki hori nahiko ona zen metala biltzeko volkana dago, volkanaren aurrean dago, nahiko gertu, mendi hori, bestea frentekoa, bi, eta haure bai. Eta ero elurretako zonare badago, eta etxe albane dago, zea bat, metalan. Beaz nahiko ondo dago. Gio baita esan hartzetatik urbil daula. Bai horia, hartzetatik hurbil dago. Baina, kero beste dinosauri batzuk nivel oso bajuko dira zon horretan. Hori da kuriosua. Ta pejara amasei, etxe alpo, pari. Bola egin da bota. Bai, hostias, kostaziun leheno harrapatzie. Bakizu kamuflajeko errepa badaukezu, Ja, eta getzik egin da, ba, ja altxatua. Karnoa nola ikun. Akordau megalodoia. Bai, lasai. Megaloia pila, denbora pila tardatzea uzeita. Bai, baina botatzea kostatza digunez, ez zala esnau. Bai, ez natzen tardatzeula denbora pila bat. Baina uste lehen erdintzela lehen esan detenen. Ez, Euneko 80. euneko 80. No, ondo ondo. A ver, zemoz aguantatzen deuro. Ba, igual karnoa ja junin berre, janaria sartzen. Txekin, nahi utzi nazu perlan lekun. Osea, justu perlan ondo, baina guan dio izotza ez daun lekun. Eta juna hori laguntzea. Bai. Jirafakin. Jirafa tamado bazue. Ez, bota, jana, primerako eragi, Hombre, igual brontoako beto, ez? No, jirafa Lokatz, lokatza botatzen duten hoieke aragi ona emateu, Bai, Bai, aurreko nakatu nuen rekzaken da ona mantzi. Bai, asko ez, baina zerbait bai. ba, aprobetxatu horiek. Galtzen dute, hartza gaur egungo hartz normala da, prehistoriako zapizti ikuskarren bat, ba ez, tamainoz gaur egungo hartz grizzly horietakoa bezala gotxe. Bai. Baina emateitu nostiak, Ba, emateitu nostiak badia rekza baino... Ez detu lertze... Zeurun zeukiko debilitaten bat, zeak? Hartzak. bizi egutxe aukela. Ja, bai, baino igotzen badiozu ez dakit. Korritiakon ziozen kontra obstakulon bajo ezkio ezin dola azkar jun behizeia motela azten dela, baina bestela. Bai, baina azken bitean rex salvaje batei zeite jozu iez. Korrika iez eite jozu. Zer rexan korrika egiteko abiadura basea pertsonana baino motelagoa da. Bueno, izan daike. Rektoan, rektoan, zehai gabe. Ostakuloi gabe. Hori duda bingo nuke, Bai, ala da, Hola da.
Ba, nahi beti agen pauten haue. Karo, estamina zuri gastatu ite zaizu, behai ez. Ja, desagante importante. Ja. Txiki, Morea. morera atuko gala. Bai. Ez da oso ona izango, baina... Bai, ona da, zatik, ikustezu dauke Bai, gorri hoi ondon. gorri... Aquí, mindare... Pare bat... Ze ikusi zu. Arbolak eroitzen. Bale, otun zeu ondie. Karnal neko berrota marienak O kontzientzia. igual patxi bat, Bai. edo txiki, patxia izango zen. Ez, hor dau Rex bat. Ba, igual dia, utzi nahi. Hartu azkar. Berrota hozte magoz eskuat, narkotika, kontxe? Bale, mierda zan baina, bueno. Txiki, zer urtia pasatzea? Gure zehola. Nahi, ako eman abuela pirainak eta dana. Eta geiksa. Txiki, azkar. Korri. Zindez? Atera horreta, tio. Ba, zindez, dela? Zer nago, azkar. A ber, ezin Ez ditzela urre hartu. txikituta, ez urre txikituta. Hago. Hala, Bai. hartu inizut. Zer zaukezun. Jo, ba, oia kutxa eta argiotakoa. Nere konpie! Zer da, kompi? Txiki horiek te siguen. Bai. Oietako bat. Baina antzaukezun? Bai, nere gainen. Ah, bale. Primerako eragikin kambiatuta. Ez que zate, pentsat, leheno kompia ikusi basea alboan da, pentsatet, ostia, basea atakatzen zerbait izaigu, akaso? No, Iban, jongo naiz ni, hartutu zure gauzak. Utzikoet oea eta horra gertu gero. Vale. Eta kutxak jarriok. Bai. Oin jungo bea, aragi honan bila. Beira, aragi hau da, Suizidatu ingo naiz. Oin dio ez zenezela iritsi. aragi hau da aragi normala. Eta... Nire naizil. Bale, ez hori posko eta gitu naiz. Iban utzi zeiten. Lase. Jaukatu. Zein. Zer jungo bea izatzea? Zeak onena, ez? Brontoak eta hola. Bai. Bai, ni jirafa esango nuke, baina nahi zuena. Baina, jirafa gurruti daude. Eta jirafan ondon da, glorifikatuko. eta giga dau jirafan ondon. Ja. Bera, etxean duan zaba da. Estego bat. Bai? Ah, bai, baina zeak, tipo batenek. Hasi bestela ez dago ezin nahiko ematen. Pare bat horra mateko. Bai, baina zenbat dut jo garitzen, bezortzio ezaltzien. Ontsa zauen zuet. Hemen, zemento bastante hau, Zeon, Ez, seitzeo ez datu. Justu gure etxen azpin, hiru dare, osea, Z1 zonakon, hiru dare, ezkerriekoa, hor da, 228 hola zementua. ba, oin goz bauko de xente. Bale, tiburoiak 19, eta bestiak 18. Txiki, guen dio gehiago behar du bitxeko frigorifikok, Oi, lasai. Bazatozte? Ni hildan hau, Ah, bale. oia eta jatzen zai. Bestela Mikel hartu otzoa eta guazen bilok. Vale. Igual nahiago ikastoria edukatzia, porque zei asko falta. Ah, bale, egile. Endo minuta marriendo dao. Zer du notxotan zoazete. Jo, testu bloke putoan egin ja. Bai, denbora ustian txatean. Epa, Orain falta dut pixka. bai, bueno. Txiki, Best- zu zein genero klasezea. Osea, zeta dagoeneko lekun eman dizkizu ez da izen badoia eta bat jarrizku.
Beste guztitxo egin doren. Baina bat jarrizu, zetizun lau jarri hiru bintzat, estak osoa. Neuken, Baina, txorin pira zelen da. baina txoritik ez ditu atera. Bale, bronto horiak jatukot. Bueno, Etxe alba onda bat, praktikamente. Descansau. Amasei nivela da. Así que... vale, pues. Beste Iban, Bale, aukiatako naiz. Hor sekmakia ikusten zutena 80 nik kentzen diotena, eta 67 Mikelek kentzen diona otzoakit. Eta horian azaltzen dana, berak guri kentzeiguna. Alba zuten nahi utzi hortzak aiten, hiru... Nik Vale. hartu ditxu konturatu gabe. Bale, lase. Zer izartzen diogu? Karnuari lehenengo? Bai, ez? Vale, Dena sartuko dugu ja? ba, eko zenteno batera, eta... Itxoine, nerea estamina gehiago da. Bai, beti ez da bine pedot erriusen. Zaina hongo nahi zuen. Igoin berda honei. Jo, eske bosteun bakarreuka, estamina. Zizaude, sartzen? Hone, Ez. arai normalare sartu, Ez, lase, eman dio narkotikok. Vale, vale. Bale, prestau aragi ona, Nik atu jut, eta aragi normala amasei doket bazpare geroko. Bale, ni jaz aragi ona hasi nahi sartzen. Aragi normala sartuko dut, baina... Bale, nila da sartu jo nindukena. Bale, desiente indu. Bueno, ia erdi, Bai, maz. Erdia. Gehiago. Bai, onge jo. Guain, bosteun arte egin bat don jana. Oseinu arte. Berrotaban nivel. Bea, primerako ere geixokin jain da genuken. Ja. Ba, ez dago gaizki. Bale, ba, beste bronto bat ikusiet eta hanen bila. Baina ja ezpo jango golpen. Bueno, tiburo jantzat. Bai, hori bila bai. Launtez brontokin bukatzen eta jongo naiz perlan bila. Frigon bat iteko. Ni begiratu dago nuke kastoro ditia. Bai, Mikel, geldi ulasai. Zeakin, Vale. bi bakarrik moldatzea ditu. Bera, raptoriak horrik aldeiten. Han dao, tapejara. Zeatik gustatzen egisa eta besta eta ondon korrika zuala. Bai, estamina ez gaztatzeatik. Ondo, ze jungo ju, bestaldea bronton bila. Bai, bale. Igotzen ez gora. Boitxoinez, zen nibeldan, irurotalau. Piraña gatagatzen. Bai, nahi bai. Eta eror zea dao. Bronto txikia. Beti izena azte zaitena. Plodokoa. Hori, diplodokoa. Holakoa eta meatuak gako, amaika pertsona moitu balio. Bai, baina aragi honare eman iteu, así que... Oso txarra da, akateko txarreta. Guantxe lontizut. Otak ez du patxerino ondon. Rexan problema hau da. Beira, ikuste zutena mugikortasuna. Du bakarrik dominatu zuela. Joder, ez da giratzen, Nahi bintza hostia itelak ez ez ematen. Ba, kontuz, Bizi ematen hijo txakurei. Vale, Erdiaino hola jetzizegoetan. vale, nahi iaz dit ez erregetxi. Aragi ez dauket asko baina. Zei atakatzen, nahi. Atraik bat. Astuna, kontuz ez zure aldea dijoa.
Bai, eman dit. Estamina gazta zaita. Ez da traike, patxirinoa da hau. Dino berri jarri dena. Ah, bai. Bera, guantxe bota bestekea. Bale, hor karnoa dao baitare, aurreo. Hori ere akatu, arai hona mateute. Ikuste zuke hori ala. Bai. Hori da, osea, ez ofentsibo izateko eta botatzen joan gautzateko. Hain honek primerako, ez du uste emango ni, baina bueno. Gaina pireña guzti hemen eukita. Estamina horrek zai. Dominako zuela. Bai, bai, bai. Txiki, kutxa notiko zen ba nire izotzetako erropala. Jon, ez, lasai. Galdetzen dute etxekoratu ez dela guztia karnoa, ez da nahi ezengo, ez. Iez egiten du barra moratua gestentzakonean zerora. Bitartez egin dezakeguna da janaria eman, eta utzi pixkatean. Iaritz gauza bat ingoia bukatzekenen tameatzen dio. Osa, jate dioi. Altu 8 eta eman 6-eko bestei. Bala, Aritz? Zerrei? Altu 8 eta eman 6-eko Gexai 8. Bale. Analosauriosa daude bi, fondoan. Algebez jarriek 8-ok 6-eko. I 8 gainen da, seitu zala... Hola, azkarra, oiatzeiz. Bale, bale. Baina guen jo algebez egin zitzen. Bai, bai, bai. Venga, asai. Ez que nahi nun oindik gehiago hemen, Janarian bila. Naizuna nila etxe botan ez. Baina alosauriusa bila, endaiz atraitzen. Ez dizu sugeritzen. Aragi hona eman dizu beste dinosauri berri honek? Ez. Bale. Beste ataka ez dizun, Zea bat egin behar dugu, dinosaurio azkar-azkarrura, full velocidad. Galimimus. Hori da, galin... Baina horientzako behar dugu eskopeta. Dardola 6 garriken. Galimimusa? Jo, ez da zaila zaiteko, Eske beti hiliten dugu. Boleadora bota eta... Zea Ez da problema. Hiliten da. Min gehi egitea zu. Eta exacto botatare... Ez dauke euneko dexente handia hiltzeko. Jo. Horrekatik behar da eskopeta riflea beste. Horregin gutxio kentu jozu. Ze, karno hacemos dijo. Karno ez hartu iskote, bi bakarrik karritu eta... Eundeko larago inguru. Vale. Txiki, hor du erropa ez dau. Han. Ez, Eta zuen nuntza, biden, boltan. Oen dio. Jo, argenta bisadoa geldua ez urrengoa. Eta kutsak eta kolokezkezu. Bai, bi kutxo eta 3 hoe. Bale, ondo. Baina erropa zukatu zuela, baina zu bakezu. Bai. Gio txiki petera honak injun. Vale. Zozketa egingo deu, galdetzen egazate, hause, karnoa bukautakoan. Txiki, piko ikutzi aldea zu olioa atzeko. Ez. Olioa 2 segundutan hartzen da, lasai. Ez.
Udazpiko kobatzulo batea jomarko noiz daitean. Bai, baina zein dakoan, buzeatzeko ekipazioa indakoan hori. Ketzala mendo... Oso ondo hau. Eta Oiz. hor basea diren batzu... Ze aurkituko ote zuzean? Urazpiko koazulan, ze animali izan, Udazpiko kobatzulon. Bai. Kobatzulon bertan ez, uste dinosaurio daunik. Dudosoa da. Bai, egongo die fijo. Hombre, bestetan zugea da oten dian bezala, egon berko luke zeo ze. Beharko luke, baina ze jatzen den hor. Pirainak, Da, hoi seguro. por putear ez. Igual anglerfish jarriko, Ez, galdetzeute atzaiei beste tributakoa izen aleizken. Lapurtu dinosaurioak ez ezin da. Oakatu dute iskot? Segun ze zerbitza egiten denboa pila pasatzen duenen, Bai, baina esan nahi, bestela ez. ez. Inkonsiente utzik ezu. Jo, ezke bestela absurda izan litzake, tipoa nivel batekoa jutea eta 150ko rex bat lapurtzen dio bat. Ez dauka zentzuik. Putat izan litzake kristona. Hombre, eta absurdo atxirentik olako dinokin hasia izatea, bestatik. Jo, Ez zuipe, osea, pentsa ez da izen bagotu sartu itun tipa da egitea. ja. Azken finean pentsatu, hemen domestikatzen denbora 5 aldiz azkarro egiten dela. Zerbitzari ofizialetan 5 aldiz makalagoa da. Hau da, karno hau egiten, 4 ordu, 3 ordu piko izan litzazke. Horkatik komenia jende gehiokin hau. Bai. Batek momentua taiatzeak batek ezin du zain. Daudun kanbia bitea. Zainten gehitzea, Kastorea bukatuta ja. Vale? oso ondo. Zelain aldiozu. Ez dagoen nik. Hale, hiltzen aizenen ingo joz. Zementu baukeu Bai, bakot. metala baukeu. Zeo ze. Baita. Jo, perfecto, harriak biltzekoa daukeu, zea daukeu baitare, egurra biltzeko. Egurra eta... Nautoa. Bai, Jon, egiten duna da, galdetzen du hemen, nola tameatzen aragia hemen ez etengabe, enberdana da, gozea 50 gesten txakonean, berak aragi bat jateu. Alba du jaten du aragi ona. Aragi onak egiten dio, barra ontako progresoa, hor etxekotzen ipintzen du progresoa, 4 aldiz gehiago egiten dio aragi normal batek baino. Hortaz, egon behar du, hemen pixkana denbora pasauta jaten aragia, eta nibelez igotzen da. Nibelez hilo. Nibelez ez, domestikatu egiten da. Txiki, frigorifikoako zenba dako jau? Eskirik zuk behi da uzakitzen materialak behar dien frigorifik. Non nahi zu behiatzea, una aplikazion. Zuek akazute ez? Tera no hau? Bai, etxetiok. Frankotikarekin. Ah, bale. Baina aida jolasen. Bale, behiratuko tiburoia, nola ikon? Bale. Erdia baino zertxoa gehiago dauka, zea. Ze esan dugu frigorifikoa? Bai. Baina hango etxeak teiatua jarrita dauka? Ez. Ba, jarri erra da, ze. Beharko 120 metal lingote, 15 polimero, 25 kristal eta 10 elektroniko, honen arabera. Vale, metala balen badaukeu. Polimerok obsidiana behar du hortako. Bueno, hori mendin ondo natuik. Bai, Zerbait ez. O bestela pinguinon bat o besteak hau, hori bakarrik faltatzen egun. Beste guztia bakeu. 10 elektroniko bazko. Bai. Zer gero, hemen kezela eta.
Aurruna bitxau. Alperri Ah. perlak hartzen. Nik hartu ditut oaintxe, jonen zenen, egun hartu ditut egun perla. Ni haino gehiatu duzu. Segundu baten hartu ditut egun. Orduan aldien frigo guztikin bako jau. Bai, Bi pare hiru bat, pare bat gutxinez beharko jo. Hirure bai. Ba horrela xea, batzutan pixka jolasa aspergarea ez izango baino lanpetua da, baino gero claro, 140 inguruko zea edukiko dugu karnoa. Eta hori karno potentea da. Baita esaiek gotan nivel altugokoa hartu, estat bakoitza, osea, gauza bakoitzak gehiago iotzekela. Bai, hori da. Hobeto eskalatzeu. Nere ustez beste 3 lau hortzaka 3 lau aragi janda jata meatuko da, karnoa. Bale, nila hilin baneok, Ana hartu herriro. baina komentatzen egin. Ez susto hartzeko. Ez gara zu batik preocupagoen. Bai banekin. Eta behin hasita mamut batea agapatzen bau. Hoi uste zira lau ordu, Bai, desente da. Mamuta inbesten ba? Ba, hori Lau ordu, ba. ofizialean hor dira. Ez dakit lau ordu ofizialen ziela, Nola, mamoz, hemen, ze nivel, bota 40 niveleko bat hartzen deula. Ordu bete. Bueno. Hombre, hori gero, beste basea indakoan, ekarri, Jende behintza beba esaten bauke, bai, ketzala agapatzen duenen. ketzalak aldu mamuta hartu? Bai. Bai. Ostia. Oso toko dau, ketzala. Ketzala da, bueno, ikusleentzat, hemen dagoen txoria bezalakoa, erakutziko dizuet. Baino asko handiagoa dan. Dena Bai, hu ikusiet. Da, egan egiten doon horrena. Bai. Da, horrelakoa, más o menos, pteranodon hau bezalakoa, formaz, itxuraz, baino asko handiagoa da. Eta da, izugarri handia eta pixu pila ematen leizke. Zer esan nahi zuen, ketzalai armadura hainbat gau, Ketzalana? Zela. Ez, Vale. armadura. Baina harrapatu baino lehenoatik gain? Ez, agapatuta gero. Ah, bale. Lakuko tipo ikusi nolauken behe ketzalak. Armadura dau, bai. Egiti jozu edifizka hau bezala, baina bere ondon. Bego ikusten kontea, odun. Metalakin daiti jozu armadura bezala. Bai. Bai, baina txiki, metalai atakatzen dit, ez zure ketzalai, asik askoz gehiago, gontatzeo. Hau da, o burura o disparatzei hobe, o bestela ez diotela jotzen, esan azu. O buruare ezin diela jo. Jode. Bakarri bat azpitio. Bai. Egurra. Jende gehi ikurratzeo. Agertzu jakin baina, bueno. Hemos dijo megalodoia. Ez dio behitu. Baina araik ez dio usartu entik, así que... Hori bat dio. Barko nuke bila. Bueno, zuek etxoin, ja frigokin ingo guta. Megalodoia tiburoiak zeaitez aparte, atakatzeko uretan da neko potente izeteko urazpira jutezea eta neko azkarra momentu baten. Bale, gaue. Eta hilezkena da urazpian daude gero hemen perlak eta pila bat. Hoien bila juteko. Ez, megalodoia. Dios. Libre hoi naiz. Guan dios. Ostera, Giganotosaurusa bat ematen basea ematea, kriston putada da, Guri intzi guen. Salvajea? Ez dut uste legala den servidor hondetan.
Atzo Guri- administrorak ipini zeben hori. Gigantosaurusak ezin diela erabili raideatzeko. Ez, raide hau ez, salvaje bat beste baten basea gerturau. Hori raideatzie konsideratu daik, ez? Bai, baina nola jakin berdi zeinek gerturatu du. Guri Zuk ez zuten duzu. behin. Zuk ez duzu gaide hau, tameatzeko ez ziren moitzen. Hori ere egia da. Aia ez da? Aber, galdetzea urazpian baseak daude, ez dakit ilaizken baseak urazpian. Bai, lesiosaurusen gainen da kobazulotan. Baino, ez, urazpian beste animali batzu daude, ondi tiburoia baino askoz zehao dana. Indartsuagoa. Mosa, Dunkleo. Eta kontu zile bertzea haiekin, perla eta jute zeanen. Baina bai, Txiki, mapa, 130 perla. jolas hontan, uretako zeak animaliak ez dakit, pixkat zea gabe gatzea. Zentzu handi gabe. Inbase udazpin, ikusiko. Ingoet sorgailue? Bai, Bai, Behar da. berda derri horrez. aia argi pare bat inezke of. A ber, aldetuten in. Hombre, ni zorgailua eta kolokatzeako tetxua jarrako neok etxea ize, bestela txori batekin etorri eta barruan dago. Bai, egizan bai, ostia. Zein nibeletan zion gure... nola da? Megalodoia. 118. Ba honek ostia poli eman zituen, así que ezin ez da imagen horien ebestek. Bai, kristonak ematitu zea tiburoia. Txiki, ja hor zizu 230 bat perla. Vale. Ba, aritz, ezin dek imagina hau Dunkleo Esteus o... Olako batek ze ostia eman ezkiken, flip, guen dio ondigoek. Osa, guen dio golpea ondigo ditu. Aha. Egun damasik nivela. Perfecto, mila eske. Txiki, Txiki. polimero beditxo, Bai. Ta metala, jode. Bai, betala bila joan ber. Zen baldo bate. Volkanean proiektua da oseita, baseitea, baina metaloia jutea ez, ezta? Uste? Ez du merezi, baserik ezin balin badein, behinditik asko zozkarra bekatzen da. Bai, baina zeakin, nola, ez, ketzala eukita, pua. Hori bai. Ketzale gainen jarrizeik hau, zera, etxeaiteko pila bat. Amendik galdetzen dute dinosaurio handiena zein dan, izango da titanosauriosa. Bai, titano. Da, Lagoen dagoen hori. brontosaurioa bezala, baino da handiagoa eta bizkarran pintxo hauzka. Eta Joder. domestikatu lehizkitzu, oso zaila da domestikatzen, baino Domestiko bai. Bai, segi. eta bi egun iraute eskitzu, bi egun horrelako zerbait. Hile egiten da gero. Zerbitali ofizialetan, ez ofizialetan, jan eman daike. Ah, bai, amene bai? Hemen ez dakit baino, berez ez ofizialetan alda, mantendu. Eta exageratua, areip daukan bizitza eta emateitun hostiakoak. Metala txikitzeo. Bai, ezke absurdoa da. Dinosaurio hura. Da, brontosaurioa hor zauden lepo luzea haiek handia irutu bat zaizkitzue, bestea... Vale, gezin narkotiko eta parakeida zaukau. Era laro gehien zegoen, oin hau 50 jesten denea, zengo da. Ja, azkeneko pusketa jango eta guretzat. Eta izango da, 108 nibelekoa da, eta irazten ditu 33 maila. Asko jetxillo. Bai, Horregatik, aragie primerako amatzaio dinosaurioi. bai. Bi esker. Egin behar duzu joltzu tameatzen da egola emozio emateko. Atzo egin genioan hau, gurean raidatzea etorri izan nahi eta esan da sultatzen. Jarraitez du. Bai, hori tontoa zan, etortzen zan, Ez dut ikasi. etortzen zan, Eta erasoite zion, errezari. Ez zon ikasten. Ez. Jon, uretako dinosaureakin arnaza aguantatzeko elaizketzuna da geroago, buzeoko bonbona.
Eta arekin infinito aguantatzezu praktikoki. Bai, probatako. Eta gero beste dinosauro bate uretakoa badago, behakin sartzezea, eta behai aire hartze jozu. Beira, Bai. domestikatu dugu 150 bat. Eta gaina, parejana dau. Bai, pareja. Hau da, bi berdina baldin badaude eta sexu ezberdinetakoak, ba, zeiten dute. Bonifikazio erazten dute. 113 defentsa gehiago eta atakea gehiago. Eta bai, defentsa da atakea. Bale, ba, basea itzuliko naiz gauzakin. Eta dino guztikin. Bai. Eta zuzenekoa, bueno, jolasetik ateako naiz eta zozketa ingo deu. Hala, ateatzen naiz menura. Bitartez. Uste nahiko golse baukela ja honek, Bale, ba, bueno, ni Discordetik ateago naiz. Bueno, mutiak. Bai, gero arte. Ale, gero arte. Eta, bueno, bitartez zuzenekoa jarraitzen deu. Eta... Zibiana batu dezu, Ba, atera naiz. Eta... guk domestikatukoak guk ibili laizkeu. Tribu osoak. Zeatik, domestikatzen desunean triburako domestikatzen dezu. Eta nola lau pertsonok tribu berdinean gauden, ba, danontza da. Zein behar nun, zerbitzarian dauden beste gure tribukoak ez badia, ezin dute. Hortaz, jarrikoet, zozketa iteko horri aldea, bazkide zenbakia jarriko ditut, ez izenak. Eta zeuk ikusiko zute nola egiten dan. Baina, momentu batean zeiten duzu. Bale, ikusten ari hartzeate, zozketa horria. Bi karduen artean kumeak egiterik bai badago, arrautzak egiten dituzte eta zaituta gero, zeila izketzu, arrautza errun eta dinosaurio zeak atatzen dira, berriak eta zea. Bueno, ikusten ari zeate, nola zenbakia hauden, jarta haude, 8, 10, 11, 12, 5 apantatu dira, 5 pertsona zozketara, eta dia 8. bazkidea, 10garrena, 11garrena, 12garrena eta 20garrena. Beraz, numero premiados bat, saridun bat egon behar duta. Eta, enbiar ematen diotenean, irabazi egingo du, bueno, irabazlea agertuko da, eta, bueno, gero berakin kontaktuan jarko ea, ea ze jolaz nahi duen, 3 jolazetatik, gogoratu The Witcher 3, Ark, orain ikusi duguna, eta Star Wars Battlefront, FPS-a. Eta saritua izango da... Ganador bat, 11garrena. 11garren... bazkidea izan da. Ni begiratukoet nordan. Izena ez dut izango, zebakit eta batzuk nahiko zutela jakin zen izan dan. Baina begira, bale, bakit zein den. Eta zorionak, 11garren bazkideari, berak nahi badu, ba, bueno, Gemerauntzako Telegram taldean esan dezala, bera itokazako eta zorionak irabazleai, berak ikusiko dugu. Aber, kontaktuan jarko gara zurekin ea ze jola ez nahi duzun.
Eta lagunak bakizue, 10 eurogatik urtebeterako bazkidetza, hiero hiru jolasen arteko zei izango da, zozketa izango da, eta urrengo hileko jolasak izango dira ark, ondik ez dakigu egia, ark esaten ere ez, baina, bueno, jolasa aukeratzen, irabazleak aukeratzen duen jolasa erretiratuko dugu, beste bi mantenduko dira, eta gehituko duguna izango da, aber, zozketa jarri dute Telegram taldean, aber zein ateran ze jolas, aber, aurkitzen detan, atera da Rocket League jolasa, Rocket League izango da, ez dakit, 3 jolasoetatik bat hartzen dena kenduko da, eta Rocket League ituko da 3 horietara, eta bakizute zozketa parte hartzeko, berriz izango dut, bazkide egin, Gamerauntziaren proiektuari bultzadatxoa ematen diozute, horrez gain bazkide izateakin beste abanteatzu dauzkatzute, zozketak tan parte hartu, noski, kamiseta lortzeko erosteko aukera dezute, eta gainera zerbitzarietan prioritatea izango zute, adibidez arkeko zerbitzarietan jartzen dugunean prioritatea izango zute. Galdetzen du Jonek arkeatik, gurasoen mailaren arabera aritz kumeak indartsuago aulagoa dira edo aleatoria da, ez influitzen du guraso zenbat eta indartsuago izan, umeak areta indartsuago. Azken finean horrela lortzen dute jendeak izugarrizko nivela handiko dinosaria lortzea. Beti ere bi guraso oso fuerte lortu, eta ero probabilitatea daukazu beti ere gehiago handikoa izateko. Eta, bueno, zorionak irazleai, zuei eskerrik asko pantailaren bestaldean egoteatik, eta besterik gabe, hurrengoan itzuliko geha, beste zuzeneko batekin, eta, zuetako norbaitei tokatzen zaizuen beste jolasen bat. Ale mutilak ondo pasa ezazuela azteukaera, eta ondo segi.